futbola da nire lehenengo pasioa, baina gero beste pasioa bat daukat ingenieritza dela. Ez da bat ere erresa bi gauzak konpaginatzea. Beti nahi ingenieritza gustatu zait, eskolan matematika, fisika eta asignatura horiek oso ondo ematen zitzaizkidan, eta nahi nuen ikasketak bukatu master bat eginez, eta horregatik erabaki nuen Mondragon Unibertsitatea industrialeko masterra egitea, eta oso pozik nago. Orain futbolarekin ezin dut ingenieritza normaleko lan batean ibili, baina baliteke masterra bukatzean doktoretza bat egitea. Azkenean futbolariaren bizitza futbolez aparte ez baldin baduzu ezer, ordu ugari dituzu ezer egin gabe, eta azkenean oso pozik nago masterra egiten, orain bukatuko dut, baina jarraitu nahiko nuke zerbait egiten.